Euskal Herria, Patricia Vitelli, eguerdi ondenoi, eta ongi etorria txorienera. Zemuz, aste artea. Ondo, hemen txinabil, hile politon dekin, programa aurkezan. Ba, bai, bai. Ni, baintzat, polita, okazu nik. Bai, es que si horrek esan ez da, que pelos hasi baino lehen. Ez, totzut esan, baina ez. Bai, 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 ez. Nik hortik entzuten duena, eta bai, kizunin zirikatzea, ja, nik leizka kontatzen. Bueno, gauzeko zina bezu, zigurit. Nik hor, porru saldo bat ingot. Abitxu. Ba, no? Porru salda holan moderno erara, bakizu, bueno, ba. Porru salda gure etxien, makailaua bai botatzen dio batzutan, saieski ere botatzen diogu, baina gaur ingo du mixa. Ingo diguna, urda espiko izango du, gero makai izango eta otarrainskak. Eta izango da krema era, ningo da olako porzalda krema bat, kopa batean jarriko dugu. Ogi birrindua bai, ikusten dut, kopa, zuri guztetan gatzun ez bezala, 2.0. Bai, bai, bueno, beste zerbait esatea, baina berrez azkenean, oinarria, gure betiko porzalda izango da, porrua gazenarioa eta patatak, eta nola ingo duen, horren kontatuko izan. Porruak eta zenarioa, ilargi herrita moztu eta erregozten jarri. Patata zuritu, kraskatu eta bertara bota. Saldarekin busti eta ordu erdiz egiten utzi. Birrindu eta gorde. Bestalde, lapiko batean baratxuri batzuk gorritu, atera eta hor makaio bat sartuko du. 5 minutuz bertan utzi zu estalian eta gero makaio bat alak atera eta gorde. Urdai azpikoa, sartagi batean frijitu kurruzkari utzi arte. Birrindu eta gorde. Otarrenskak zuritu, panko ogi birrindutik pasa eta frijitu ingo du. Kopa batean, oinarrian, krema jarriko dugu, makaio pixka bat, gero otarrenska bat sartuko dugu eta bukatzeko urdai azpiko birrindua gainetik botako dugu. Bueno, ez dakit, ideia bai, gai, orduan hemen pixat izango du danetik, ez? Arra, itxasoa eta mendia esaten den hori, bo, baratza sartuko dugu, itxasoa sartuko dugu, gero gure, bueno, ikuiluak gero sartuko ditugu, eta dana holan, ikutu esan dezagun, bueno, bia jarritxut, katilu bat jarri dut, eta gero kopa jarritxut, eguziko ditugu nola egiten dugu. Orduan, lehenengo ingo dana, gero hor, bakaia bat, konfitatu ingo dugan ez, bello, aurrena, hemen jarriko dut lehen gradu bateko oliba-olioa. Eta azkenean izango da makai hau estalien behar dugu. Eta hemen sartuko ditut hiru lau atal baratxurianak olio honi zaporea ematen. Gorritzen direnean, kendu ingo ditut eta gero makai hau bertan bere beroarekin, olioaren beroarekin utziko du egiten. Hau ekor, gero ez ditugunez erabiliko, bakarri zaporea bateko behar ditugunez. Hortxe. Eta hemen bestaldetik hasiko naiz, bueno, ba, porru salda egiten. Porru salda gure txian egiten duguna, kipula, bueno, kipula botatzen diot, etxian, ni normalean, baki porru salda benetako ezin zaio lagotan, nik botatzen diot. Ba, bueno, porru eta zen ere, ilargi erditan, gero birrindu ingo duanez, berdin zaiten eskara txiki-txiki egiten ibili behar. Gero birrindu ingo duanez, erresena, ilargi erditan moztuko dugu, eta hauek erregozten jarriko ditu, oliba, olio, txorrota batekin, eta horrekin ja, gure errezeta martxan. Hori da. Eta, ba, bueno, gure porru salda errezeta bat klasikoa, merkia dana itxeko. Normalean, tradizionala behintzat, ba, hori porruak, patatak eta azenarioa hori beti, etxe batzudan bakai haua, nik, hau, bestia zuk ez dauzuna. Gurean kuia be botatzen da, saieskia gure txian bai. Saieski xana, ez da sekula entzun kuiana bai. Eta gero ja, ba, bueno, bertxio desberdinak, ez? Nik behen zuot etxe batzutan, ba, hau dana birrindu itxendala, eta itxendala porru salda krema bat, gaur ikagunan antzera. Nire txian behintzat, beti birrindu barik. Gure txian lehen, ziren, porru salda zan, hasieratik ura jartzen zan hor, eta porruak, olako ataletan. Beti gure txian hola janitzen. Bai, potolo, agurian beti fina. Hola, atalak olakoak eta gero zuk beti nik, nik neu behintza beti sardeskarekin dara birrindu egiten nabene. Eta hori, bueno, txikiak eta marmitakoakin, lekapatatakin eta oitura hartu dute. Oin porru salda gure txian egiten dut horrela. Baina, zapaldu patatia esaten dut. Patatia eta porrua. Hanik porrua ez, baina patatia zapaltzekoa bai hori beti izan daz. Marmitatakoan da danetan. Ba, bueno, A, vitamina B, vitamina C, E, dauka zinka bebai, selenioa, magnesioa, kaltzioa, da gainera plater bat oso osasuntxua dana, gure porru salda. Berez, ba, dana dauka, politxa ez da idan, baina behintzat ona, osasuntxua eta merkia, horrek badie. Eta porrua gainera pila baditxugu, 2008 batean, ego euskal gehiagoan behintzat, jaso ziren, hemen txaukat, zenbat kilo porru, uste oso? Hogei bat erolan, bai, gutxinez.
Zazpi milioi porru, jasuzi. Hori da, nik esatu nena. Zazpi milioi kilo porru, erdixan afarruan gainera. Ah, behitxo. Beraz, hor, hortu ederra daukau, Mesopotamian eta, oindala, 2000 urte hasi ginen, ba, bueno, porrua landatzen edo hasten, eta Euskal Herria heldu zen bakarrik, oindala, 100 urte. Baina, alata be, ba, bihurtu da gure gastronomia nolako, bueno, protagonista. Naika nahi ez, nik uste dut ez, porruz, hor, gure sukaldaritzak, hori, askotan galdetzen dizute ez, zer da zuen sukaldaritzako lan, ba, plater tipiko, egez, ba, txipiroia beti esaten dituzu, azkenean beltza dirako eta berezia dirako. Makaiagoa beti. Makaiagoa beti, pilpilean bizkaitarrera ero, porruz alda, marmitakoa, niretzako esan gure atzuenak horrek izango, zin, ez da, egite... Beste zein zartu, lehatza saltza berrian, eolakoen bat ere, baina, tait, horrek nahi eta porru saldak, nik pentsa dut, geixau errepresentatzen dozkula, ze betxu, betez azizan, jende txiruan baskari bezala. Lehenko ba, horrek... Herriarena. Hori da, herrixana. Azkenean, piramideak eta itxan zituztenei, esklabuei, ema itxan jakin baskaltzeko. Gero, erromatarrek bebai, ba, euren jendia, herriko jendia, ematen sortzien. Eta euskal reixetan bebai, ba, zerrixan eta zegoten zan hortuan. Gainera, porrua alda landatu udan, edo neguan. Orduan, ba, bauz jau, neguko eta udako porruak, eta, ba, bueno, urte osoan dauz gure hortuetan, behintzat, beraz, gure baserrixetan beti egon die babarrunekin eta nik ustez zurrukutunakin batera, ez? Gero, claro, ba, legatza saltza berdian baserrixetan nore jaten zauen, ba, igual, urtian, noizbenka baina, arraina... Itxas herrietan da, holan, kostako herrietan gehien. Baina geixen bat, nik ustez, babarrunak, esango nabenek, eta porru patatak. Ez? Hau, porru saldia. Porru saldia, eh? Garri batian nik ustez, porru salda armatu zanea, sala, porru patatak izango ziren, baina... baina... ur gehiago eta patata eta porru gutxiagorekin, ba, porru saldia. Eta gogoratu, beti hemen esaten dugun, ez? Euskal Herrian, bor, zu egiptziarretara eta juntzat, ez da, Euskal Herrian porru salda beti danik janda. Beti danik, patata etorri zanetik. Hau da, Juan Margara, 17. mendera eroz, etorri leheno etorri zan, baina etzan jaten. Patata hor zegoen, esan erabiltzen. Baina patata kontutan izan, Ameriketatik ekarri zala, orduan ez da hemengoa esateko beti-betikoa duela. 2000 urte Euskal Kobazuruetan ja porruak ero, porru saldan marrazkia zeuden. Porruak jango ziren, agian, baina patatarik ez hemen. Eta nire pentsatzakat debate, interesgarrixa eta politxa olako liburu bat erakutsia guztoko jaten gastronomian, historixan inguruan, ze zer kontsideratzen dugu tradizionala, ez? Batzuk esaten dugu, euskal esan pintxuak, bueno, pintxuak egun da gutxi urte dakie. Die, 1900 egun da hor hasierakoak, berez, ba, bueno, zera historia, zera tradizioa, gastronomiak, ba, olen zenbat aldatzen dagoen urtietan ziar, eta porru saldak bebai, ez? Ba, igual, porru saldak gaur egun, ba, bakaioa dara maitxe geixenetan, edo kuia azenarioa baino geixau, bastakit, hori aldatzen doia, beraz, bueno, joango gara ikusten evoluzioa. Baina, hortuan lehen esan duguna, neguan edo udan, negukuak normali enzaten dira haundixauak, eta udakuek aukitzen dago zapore intentsuagoa. Ontxe, udakuak ba, landatzen die ustaian hilberan, ze porruai gustatzen jakona da, ba, bueno, egun motzauak, ur geixau, otz geixau, da hori buruz, ba, Euskal Herrian baki guazko. Horregatik, ba, ustaiko hilbera aurtengoa bintzat ondo etorriko jakon, ze abuztua hain jau txarra, euritxua, otza... Txarra eta hone zin dezan, Patri. Ez, barkatu, euritxua eta otza. Porruan dako ona, betxu? Ja, baina tomaten dako txarra, aurten. Betxu, nik horatzen naiz, zina jun tomateak erosten, plazara eta... Eman osan, ekainean, eta zigor desastre. Ez dauke guzkirik, ez dira gorritzen tomateak, eta egia da, gurean oraindik, bueno, aurten tomatea esan duen, txarra, baina oraindik berdiak pila bat, eta iraia erdialdea, ja pasatu, orduan, bueno, ba... Bai. Alde hortatik desastre, eh? Joan nintzen, Japonen egon haze udan, eta bueltan, baizan han behitxu, han paraskirik eta isa ez tojan, ze, bakitzu, paraskita frutak han garezi dauzela. Berez, etorri nintzen nire, esan nire, jo, dauko tomate hon bat jateko lan gogua. Da, joan nintzen frutaren dara, ze nire hortokuak berde-berdia zeuzen, eta, bueno, ba, hangua gode bai, berdin da zeuzte, eske, hone dan adie, negutegikuak. Eta, holan, baserrikuak zeuzen, bi, horrek erosin itxun da, goxuak bai, baina hori, esan dakoa, bi, iru, oza, ez di holan asko egon. Berez, tomatean dako, uda txarra, porruan dako, uda ona, bakotzan dako, ero, ba, guztetan batzu eguzkisa da ondartzela joatia, ba, zuretako txarra izango zan, bestela, ez bajatzen porta, ba, ona.
nik eguzkia, bueno, egia esan, ies egiten ibili naiz, eh? Gu eguzkia, bai. ni eguzkia ez gustatzen. Eguzkia daukan honena da, itzala, eta... Nik ez dut esaten, nire hotza gustatzen zait. Euripean ibiltzea ere, ba, gauza pila batetan balditzatzen zait. Jota, horretan, ba, nahi itxuzu tokiak ezagutu, eta gira da, ba, euria baldin badago, ba, bortan mugatu da zaudela, baina... Bueno, horre, perotan izerrandi batean, hori... Horretu, nik uste desberdin ikusten diela gauzeak. Olan, porruan inguruan bi bitxikeria, bat esango dut, basauen alemaniar bat, bai? Non bere izena zen, Hildegarba Bigengoa, eta horrek esaten zuen... Erdi Euskalduna, bengoa tarra basan, erdi Euskalduna. Hori da, hemen Bermiokoa. Eta berak esaten zuen, porruai, egosten jakola, sexuan grina zapustia. Hau da, porrua jaten bazenion, akabo. Baizera. A ver, tauri? Bueno, bera jaio zan 1988 urtean. Bera, zein dela, piaturte da, gero hori, ba, bueno, ez da holan izen, ez? Uh-huh. Eta? Edo ez da holako, ez da, zientifikuek ez da, holako ikerketarik egin. Uh-huh. Eta gero, ba, bueno, ba, munduko porrueko izle haundixena. Bai. Dala, Frantzia. Bai. Eta, bueno, ba, santuak santu. Baina, eurek esaten dabe, euren ba, partiei, hau da, sakillari atalei, deitzen dake, bebai, porrua. Deitzen dute porrua deitzen diote, eh? Frantzesek bai. Ah? Beres, bueno, ba... Zuka aukeratu, Frantzia edo Alemania. Ze gauza. Bai, hor, nik enekien ara, bueno, erderaz deitzen zaio, bueno, polla, oiaskoa. Bai. Eta da, arrautzak... Claro, arrautza zaintzen dituelako, eta horti da, torre erderazko. Hori, ez, hori... Baina egia da, abar, baina badauka zentzua. Zentzua, igual badauka... Eta bestela segaitik. Baina nik linguiza baten bidixu ikusi nahuen, eta zain zaben, behitxu, hau oso birala enja. Bai. Baina gezurra da. Etimologikoa kidezat. Eta tipo horrek, beste zukaldari bizardun horrek, baino gehiago daki linguiza horrek. Nik uste hot... Ez dakit, nire... Bai. Bueno. Baina egisa da, ba, ondo geratzen dala. Txiste bezala. Eta zentzua badauka. Zentzua badauka. Aitortu bihotzut, entzun nagoen ez, esan nagoela. Ola da. Oba, bai, ola da. Sigura da, zoi aukala. Eta baina esan berda sinistuta. Bai, horrela da. Horrela da. Bueno, momentuz, ola da, gaur porruzaldako sinatzen gabizela, baina porruzalda modu desberdin baten. Ze, zigorrek egin bidau krema bat, ointxe olan programia ikusten bazauze, eta gero gehitxuko, ba, bakaiagoa, otarrainxkak, urrai azpikoa da. Tengo bolan porrusada bat, moderno txuagoa. Hemen indi da nada, bueno, makai hau apeti, bai ero bai, baratxuriakien. Orduan, oli honek ja baratxuri zapore duka. Hauek, kenden ditut, hauek erabilde lehitzuzue, gero alioli bat iteko. Alioliak, suabe xoa aterako zaizue, eta erabiltza zu, ez boza, bintzat. Ero bere hortan jateko, ni hauek gero janingo ditut. Eta, hemen, esan. Zaminaren Julen, gure gidoila dixa. Zer. Posi dauela. Zeba. Zebakitzu, ba, bueno, badakitzue, ez txorien ikusten badozue, berak beti esaten dauela, zigorrek beti kozinatzen dauela bakaiaua. Astian behin beti bakaiaua. Eta hemen txagarri bestak idoian. Zigorrek, 7 programa tardatu ditu, denboraldi berri honetan, bakaiaua ekartzen. Ja, gustora geratuko zinen. Kontua, iaz, zer ingo nituen? 8 errezeta, 200 piku errezetatik 8 izango ziren bakaiaua. Baina, hemen katu bat hiltzen duzu, eta katu hiltzei deitzen zuen. Bai, baina, beti geratzen da, hori, imaginari duan, ez? Baina, bueno, a ver, Euskal Zukaldaritza makaiago gabe, zinda, existitxo, ez da, zinda. Lehen, ez da genuen, baserritarrak eta porroa jango zituztela eta jaten zuten arrai bakarra zintzat. Makaiagoa, zegatik, bakasitua, eramatea bat zegoelako. Oh, gortzi, eskerrik asko, batrik. Orduan, makaiagoa beti egon izan da, eta Euskal Herrian nahita nahi ez, eta batez ere, barruko, ba, bueno, horre Araban eta Nafarroan eta Barrugaldean jatezan makaiagoa, zatik aukera zegoelako, gazitu, eramateko, hori zan, zegoen, ba, amuarraietatik aparte, eta errekako karramarretatik aparte, gauza gutxi gira. Hola, zizien, bueno, eskenean, bai. Patri, esatea, hemen, bere peruarekin bakarrik, utzi duena da, makaiagoa hemen konfitatzen. Bai. Zua itzalita dauka. Eta hemen, ja, dagoeneko erregozita dauzkat. Azenarioa eta porrua, eta patata, kraskatu agotako dio. Ez badu kraskatzen berdin zaize, gero, esan dugu, hemen birrinduin bar dugu. Orduan nik ez dut hemen nahi almidoia botatzea, ez dut gero nahi olako porruzalda saltza lodiarekin. Berdin zaite, hemen botal ditut, ja, laukitxotan, eta hori ingo dut, hartu, eta laukita moztuko dut, eta horra bota. Saldarekin busti, eta ordu erdiz, erregozten dut, zi? Saldaz eda, aragizalda? Aragizalda, bai.
bikain, ba, bueno, bakaioa esan arrantzatzen Eskandinavian, prinzipioz, eta gero, ba, arrantza mota hori zabaldu zen Europa danera, ez? Eta Europan eratu zanean, ba, Euskal Herrixan, bebai, ba, bueno, arrantza mota hau deskubritu egin zen, eta joan ziren, ba, beste Europako beste ur batzutara arrantzatzera. Baina gero, ba, bakizue Euskal Arrantzaleak eta Euskal Marinelak oso abiezela balietan. Bai. Eta balietara joeten ziren, ba, Kanadara, Ternuara. Eta orduan, balietaz aparte, ba, konturatu ziren bebai, ba, zauzela bakaia upia bat. Eta, ba, hortan hasi ziren ekartzen, ez? Azken esan, bide bat oso luzia, oso arriskutsua, eta baliak ekarri bai, baina jatekoa bebai ekartzen zabien. Uh-huh. Eta konturatu ziren, ba, hori bakaiaua ondo kontserbatzen zala gatzetan. Eta horregatik ezagutzen dugu, ba, gatzetan bakaiauekin errezeta pila bat. Naiz eta gero gaur egun isa bakaiau freskuakin egin gauzak, ze hau freskua da, ez? Gesatua da. Bale. Gesatua, gesatua, mesedez. Oso ondo, oso ondo. Ba, bueno, bakaiau freskuakin bebai kozinatzen da pila ba, gaur nik, egungo errezetak. Baina nik gero ezagutu dut. Nik egia esan beti makaiaua ezagutu jatetxetan da, beti ezagutu dut gesatua, hartu dut, bueno, gaina gaur egun saltzen dute gesatua, ja, gatzaken duta, baina lehen, bueno, ba, jatetxetan, nahi eta nahi ez, iriste ginen goizean, ba, ur aldatu behar izatezan makaia hoai, hor bi egunetan ero iru lau aldize, bon, bi iru aldize egunean egin da nahiko izatezan, eta gaur egun ja, saltzen dute, hori, gesatua, eta gero, makaia freskoak gero ezagutu nuen, da nizte, bai, ba, makaia hoa, zer da, eta bon, hori da, gaur egun, errezeta berdinetan abili aldugu, eh? Arritu itxen gatzu, nik akordatzen az, ba, oskaiua zabaldu da, nire amak beti aukitzen zen hor uretan, ai. Eta ez dakit, desagertzeko sorixan dauzen edo, lehen, nire akordatzen az, arrasaten da, ondekoan badau, bakai hau den da. Bai. Bakarrik bakai hau esaltzen zaena, bueno, gazitua, gero ba, kontxerban bat, piperren batzu, baina, bai. Baina bakai hau den da, holan deitzen zen, bakai hauen etxia. Eta ez dakit, isa herridanetan zauen olako bakai hau den da bat, ez? Bai, hori asko, ja... Gutxi dauz. Durangon ireki zuten bat, duela bi urte, berria. Bai. Eta bestela, Bilbon beti ezagutu izan ditu. Martxan dago, baina irekitzeitu batean, astean egun batzuk. Eta gehiago lan egiten du, ia bakaiau prestatuarekin, bakaiau gordi, bueno, ba, gazituarekin baino. Nik aitortu bihotzut, oran, lehen erosten hauen izaten zen, ba, igual, bestakit, tortilla itxeko, bakaiau tortilla. Eta nik erosi dutela normalean ia gesatua. Ah? Ixa beti gesatua eroste dutela bat, niretako erosua hua dalako. Bai, denetzen. Baina. A ber, oin, hor, bestaldean, altzatu eskua, nok gesatzen du gaur egon makaia betxia? Oso jende gutxi. Ba, bi bestaldean, bitu hemen, zuzendari jauna, ez dizu zinizte. Bueno, ba, hor kontutan euki... Merkia hua dalako. Bueno, ez, baina, eta, ez, bak zinean, Patri, hori izan daiteke bat. Beste bat, jenteari gaur egun oso bakaia usalea da nahi. Gesatu esaltzen dutena, gesatu egi iritzen zaie. Jente gustatzen zaio ba, bakaia bako lan gazi puntu bat izatea. Eta hor gaina kontutan izan, ez dala berdina. Solomoaren, atal lodia, ero bustana, ero? Horre bakizue, lehenago gesatuko direla, orduan oie lehenago atara behar dituzu, eta hor jolazten ibildi behar da. Oda, azkenean, ba, bustana prestatzen dugunean bezala, ez? Lapikoan. Atal txikiak lehenago goziko dira, bestea baino. Orduan honekin, berdina. Petxunik da, bai. Esan, ez, hau, porruzalda hemen, ja, egosten, ordu erdi, eta hemen ingo dena, sarteian, frijitu ingo du, labean sartu al nuen, bakizu mikroi labean ere, papel artean ere ondo geratzen dela. Kurruzkari geratzeko. Era tradizionalean, frijitu. Frijitu eta. Ba, betxu, nik daukat, lagun batzut iruk isa diela. Bai. Eta dukie, ba, 38 urte. Orduan, pentsatu dut igual, txikisak zigenian, ba, beramak ingo zotzila, bakaia hori fuertia sana, gazi pila batekin, eta eurek esaten dago, ez jakela bakaia gustaten. Ba, igual daukialako oroitzapen hori. Eta nik esan otzien behin behitu, etorri etxera, ingotzu ez bakaio bat, simpli alaban, patatakin, eta tipulakin, da piperberdiakin, ez dala beste munduko ezebe, baina beste arrain danak jate itxuzte. Hau, legatza. Tamakaia hoa ez, Tamakaia hoa ez, eta ez que zapore oso fuertia dauka da. Bueno. Bado, gentia, makaia, ez dala makaia usalia, Ja, baina, ez dakit. Nik uste tolan laban itxen bozu da fin-fin o tortilla baten, ez daukala berez, oza, ba, haukat bakaian zaporia. Bai, testura ere aldatu iten da, berpiskat lehorra baldera, baina, ez, nire asko gustatzen, makaia, gure txian, gabonetan, bai, zu, daude, klasiko batzuk gabonetan, haze, kristo hain dudan momentu batian, ez? Hemen, dana, frijitxut, ez dakit zer da. Karo, lau sumatxan da.
Ez, martxan bi. Horrek besteak itzalita daude. Hemen, induana da porruzalda iteko gero birrindu inbar dugu. Nahiago dut, pekatzea pixkatolan lehorra bota hemen salda pixka gorde dut, zero birrintzean ez dut nahi likidoi geratzea. Orduan gero birrinduko dugu eta ikusten badugu lodiegi gero dagoela salda pixka botako diot. Bestela, konpontzea zaila izaten da, finegia geratzen mazegu, ba, loditzea zaila izango zen. Ez hemen, hartu almidoi bat erzin du, ez da saltzaba, eh? Horto erzin du erai. Bueno, hemen, jarritzen du, keia botatzen, da, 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 frejitzen, haze, kristo egiten nahi nahitzen. Horto, zu, holan, zu bidea pindo zu pila bada, egon zara ternu aldian? Ez, ena izan inoiz. Ez? Eitu, Pendiente daukau. Egon da nao, bakarrik, ego Ameriketan. Amerikako iparraldea, goikaldea ez dute zautzen, ezer. Ezer, hori falda hor daukat horre joateko, gugun nahi zehurten baten. Eitu, 2006an, Pasaiako Albaola Fundazioak izaren espedizio bat, nik uste turrengorako, aldo eskuela deitxo. Zean, ba, inzitzusten, arrastuak eta berreskuratu nahi zitzusten, ba, hango Euskal Marinelera, ez? Bai. Era konturatu ziren, ba, uarte pila bat zauzelan, bai. Ba, Euskaldunen izenekin, eta ibaiak, da, hango puntuak, da, benetan interesgarria dela. Bai. Da, Euskaldunen uartea, Euskaldunen kaia, antxon portu, ez dakize, da. Bai, eta hitzak pila bat euskerazkoak antza geratu dienakan, eta... Bueno, badaude, bueno, eta historiakan badaude, nola, hau, badia gorria, horret behit deitzen dana, horrela deitzen da, ze gorria, baki usatik. Ez. Hemendik, bueno, bale bila, arrantzaleak hemendik joten ziren, olioaren bila, balearen olioaren bila, eta tortzen ziren olioarekin, nahan baleak anuzten zituzten hilda, eta eskuten erabiltzen esertako. Ba, utza joten ziren, itxasontziak, eta hori, egonkorregoteko behar zuten pixua, be, azpian, ze gero hori, olioz beteta etorri behar ziren. Orduan zer ematen zituzten? Teiak. Hemengo teia zarrak apurtutakoak eta baserritakoak teiak, eta iristen zienean aia, ara, gero kupelak sartu behar zituzten, orduan teia horiek itxasora botatzen zituzten. Eta dago, badia bat, lurra dena, daola, gorri, bueno, gorria. Areia gorriska dena. Ez da area, da, dira teiak. Karo, baina... Bai, hori da, hemengo euskaldunak eramandako teian atala direla. Peitu. Eta horraitxe deitzen da, badia gorria, edo inglesez? Red Bay. Hori da. Orduan, bueno, haulako bitxikeri pila bat daudean. Bueno, hau formartzen nahi da, porruzalde egite, makaia bat konfitatzen, hori hor utziko dut oztutzen, eta oinengo ituan da, otarrainzkak zuritu, gero este lodia, gero estea hemendik bizkarretik kendu ingo dugu, zaur zikinak eta egoten dira, eta gero ia bakarrik izango dau birrindu hori mamurtu, eta, bueno, hoge pankotik pasatuko jot, hogi birrindu lodi hori bakizu, eta gero frejitu ingo ditu, holan kurruzkari dut ziarte. Horren pixkanak abadu haitxur hartzen gure gaurko errezeta. Eta, holan, kuriosidades, zelan egin bitxuzu zuritxu, eskuakin, labana da sardesuakin... Ez dakit, badakit jendeak ikusi dut, eta nire miresmen guztia hori tenduten entzago. Ni, ez daugat, ba, atzamarrakin ondo iten da, eh? Gainera, ontxe oparitze dituzte, ematotza, jatetxietan olako toaita batzuk zitriko usaiakin da, hori da, azkenean, ba, akiselako eskuakin janbizula da, eskuakin garbitxu bizula, eh? Ba, akizu, hor, badao, nola, liburu bat, ero, edukazioneko, nola da, horre... Protokoloakin, edo. Protokolo, arau, eta hor daude gauza batzuk eskuekin jan, oi askoa, edo zein jatetxietan eskuekin jan alda, eta edukazioneko da. Zu, oi askoa juna zara... Egaltxo batzuk egisa da, ba, sardeskekin da... Bai, eta... Estila indeste disfrutatzen. Ba, oi askoa bada bat, eta... Bueno, baina, oi askoa izango dira egaltxo batzuk, ez duzu papar bat olan jango ez. Baina, ero, iztarra hartzen badozu nik egizan, iztarra ere jaten dut, bueno, labanakin da, baina... Oi askoa eskoekin hartzea, ondo, ez da o gaizki guzti. Jana du. Baina, kixen. Ni zalantzan abil, arau hori jartzeko eskontzan... Abenduan eskontzena zen hortan, ba... Txein, araba jarri gara dituzu. Ba, sardeska da, labanakin hola nolta gainzak edo... Hor kuadriakua, hor, kampuan bermut hartuta gero, hazi ezigitzen hor, araba. Araba ez, baina lehiaketa bat edo, ia nor da nola nola usartzen dan. Nik bintzat ez dakit, nik bidixuak eta ikusi ditut, teoria ezagutzen dut, ontsa ezagutzu ez, elelengo, otarrainzkeik, kendo bizake hankak, baina sardeska eta labanakin. Gero burua eta buztana. Eta ez da txupatzen burua, gaine ezin da. Edukazio txarra. Gero sardeska, saltzen da, otarrainzkan zabelian, geratzek kentzeko, ba, este hori beltz. Bai. Eta gero jan.
Osa, hola, teoriak errez vale. Dirudi, baina gero... Orduan, epela jaten duzu lehenengo tarrinska eta beste guztiak otzak. Txugara, ideia diteko. Bueno, nik pentsatu dut, igual, praktikatzen duzu neinean, ba, azkarra guen gozula, baina, bai, hasieran, behintzat? Artu eta, parkatu da, aste bete lehenagoan, da, june, eta kilo bat, otarrinska, eta zetako, entrenatu inbartu. Daukate, afari bat, asteburuan, ez dakit ze jatetxetan, eta esan diate, nahi eta nahi ez, ardezkarik, eta entrenatago garra daukate etxean, eta, venga, antxe, dale. Dale. Bueno, gaur egun, kilua zea, 15 eurotan otarrinskana. Amarretik... Gurotezan, entrenatzeko behintza balixo da bienak. Bueno, ba, erosi zeike da zuko lan etxien. Bueno, edo bestela, ba, ez dauzetan. Eta janiko dituzu, orduan, bueno, ez dau problema. Hemen, estearena, nik egia esan etxien ez diokentzen estea, eh? Unartzen dut, ez du alakentzen, nagure etxien jartzen ditu bere horta. Baina, estea, hemen dago, holanda hemen di holantire iten badizu, eta izango zan, hau, beltzau, ataltzen diogu, eta bizango zan, hemen bizkarretik ataltzen zaigola. Batzuk iten diute, labanarekin hola moztu, nik ingo izkiot gero, zuzen bakizu otarrainzkak, frejetzen ditugun zegoenean, hola okertuta geratzen dira. Labanekin iten ba izkio hemen horrela mosketa batzuk. Bestaldetik, sabela daukan, bestaldetik. Sabelan, hori, bueno, sabela... Sabela, estia daukan, bestelekutik. Zuzen hau geratzen dira. Honek, gero, gatza botako diogu, hogi birrindutik pasa, eta frejitxu ditugu. Orduan, bueno, hoxe, bakarriko falta zaigu, nik honei esteak entzen joan. Porrusaldai, ba hori bestea 15 minutu falta zaizkio, ondo indadonean. Birrindu ingo du, etorriko hau birrintzen, hori dagoeneko, ez, ba, aragi aterate izango dugu, eta bakarri izango da, frijitzen momentu batean gure otarrinskak, eta ea nola aurkezten du. Pentsatuko du, katiluan ero... Pentsatuko. Lagunok, bueltan gara, eta, bueno, ba, ja, dan egin da, porrusalda, pasatu dut ona beste lapi kontara, salda hor utzi du pixkat gordeta, birrintzeko men, istuago, gero eta istuago, beto. Gure otarrainzkako gi pankoti pasatuta, makaia bere dagoeneko eskatak ero, eta izkio bere, bueno, ez da dituz, nola ditu, aragi atalak. Gaina bakarrik atalaten ziren, eh? Bueno, eta urdai espikoa, gutxi gora era, eotuta. Oin izango da. Hau birrindu, frijitu hemen olioa berotzen daukat, eta otarrizkak hor frijituko ditugu, eta listo. Gero aurkestia, ez du, Patri, pentsatu zuen aurkestu? Kopan... Nik uste, katiluan geratuko dala, ze, dauzkau elementu desente. Ez dakit, erregia da, nik ez dut uste, ikusiko dani, zemakaioa barruan doa. Orduan kopan ez dakit ikusiko da, niskinetan da bota eta holan... Bai... Igual katioan edo ingo bat eta bat, ez? Bai... Hemen... Ontxe ikusiko. Oso ondo geratzen dana, izaten mauz olako olioketu bat, olioketua hemen botatzea hori momentu honetan, bueno, bakai hau, gure porrusalda hau, erabat aldatzen da, eh? Ez da ikutu bat ematen dio eta... Gusto ondo dela. Eta puntu hau izango zen, pixka krematzua geratzea, ez dio salda gehiago botako, ze bestela, gero ingo zaiguna da, makaiaua bebera jungo zaigu, bueno, hau zeitu honan, berda. Bai. Orduan bebera jungo zaigu eta ez daigu interesatzen. Bai, itxura ona dauka, usaina bebai, eta gainera, hau geratzen da, osagai guztixak ona duzenean, batera, areta eta ona. Bai, ni oso... Eta, betio, lehen esan dira hori, zaieskiana, hemen zaieskiba temperatura bat joan iten badu, zaieskiba sobratu zaizuela, nola da? Labean indakua hori, mamurtu, eta makaiagoa beharrean, hori bat aldi ezue, nahi ezuena, hori beste aukera bada, orduan, zuek nahi ezuena. Bueno, hemen, gure, tarrizkak, frejiko itxuko itxuko, bale, hau barrura, bien, oitxo tiru, venga, gero izateko, eta, hau, izalduko dut, eta orduan montatzen jungo gara. Kopa jarriko dut. Kopan ba, edo toriak garata. Venga, orduan, oinarrian. Dau izango zen, ba, horako sarrera baten dako, ez? Ba, lehenengo bat eta bigarren bat etxian egiten badu, honekin alda, eh? Bakit gaur ez dala ostiral bizitaria. Bai. Baina, igual, familixen dako egiten dut, eh? Osa, este buruan familia dator. Abai. Eta pentsakatu den plater politxe eta guztaleke jakona mundu osuai.
Ze zaporiak azkenean lehen esan duguna, eh? Zaporiak naiz eta gero itxuran izen olan oso modernua eta bitxia, zaporiak da guk ezagutzen ditugunak, bakaiagoa, mitikoak, porru salda, hori, sotarrainska batzuk eta urdai azpikoa. Hemen, bai, ez da ikusiko, eskinan jarri aldiago, baina, makaiago ez da ikusiko, baina gero, koiadakara bakoitzean, makaia bat alba jango dugu, eta orduan hor... Olan, gainetik jartzen bozu, ez da txarto geratzen. Bai, ez da lingo dut olan guzti, ikusteko baten bat. Oin, hemen, jungo zan, otarrainska bat, horra, gora behira, urdai espiko. Unai zelan, trampantojo esate dut, ez? Ez da egiten batean postre bat, koktel bat, ero? Bai, bai, egia esan, Bitu, ez dugu una da, otarrezka... Mango apar bat. Otarrezka nokera mango du? Bi jarri medargo, jo, patre! Venga, jarri bi. Ez. Batekin, venga, bat zutako eta ez da nintz. Oso, ondo, ondo. Bitu, gaina. Ondo ikustotzut. Horre da. Benben daukazu, gure porzalda krema, bakaia barekin, otarrezkekin eta urdai azpikoarekin. Ni probatzen da noia, Hombre, hortako indut, mesedez. Makaia bakin? Makaia bakin da, urde ezpiko, zatitxo batu hartu itxuta, perfecto. Hontxe, otorra inxka... Ez zeuna da, krema, Nik gaina... Holan, krema bakarrik, be? Hori da, ez bai, baina... Ez da bestia itxeko txarto, ez? Oso goxua daudena, baina ezki krema bakarrik, be? Baina, patrin, nina... Ez goxua, ez simple eta ez goxua. Beti izatu da, krema bate behar du zerbait krusk egiteko, koska egin behar da. Ogia, otarra inxka, perdin zait. Zerbait koska egiteko. Bueno, guen geratzen gara. Ego, nekin, ni Italia aldera guntzen. Ega, nuena. Euskal Herretik Italiara? Bai. Hala, baba, bagoiaz. Sorrente egin gurean zautzen zu? Ez. Venga. Basigor, enaz Sorrento aldian ibili, inoiz, baina, bueno, ba, kozinatzia bada bidaietzeko beste modu bat, eta eskenean, ba, bueno, ba, leku desberdinak ezagutzeko beste modu bat, ez? Eta gaurkoan hori pasta sorrentina erara, eta hori da eskenean, ba, behitu, italian bauki kapresen txala da. Oso, hori, osagaiak guztien zen, ba, kapresen, claro. Edo, bueno, pizza, edo, bada, ez, o margarita. Hori, hango banderian koloreik zentzu die, gorrixa, albakan berdia, eta gero mozzarella edo pasta edo gaztan txurixa. Bai. Beraz, bueno, ba, italiar errazta bat ekarri dugu eta hola nahi gau. Lehenengo tomateak galdarraztatu da gero azalakendu eta txikitu. Lapiko baten berakatza jarri eta gorritzen danean tomatia, albaka eta gatzapur bat gehitxu. Horiko zinauku, 25 minutuan. Bitartian pasta egosi da mozzarella lauki txikitan moztuko. Pasta tomatiakin nahasi, labeko erretilu baten jarri, gaztakin estali eta 200 graduan erre 5 minutuz grillarekin. Ba, labur ben bezala, pasta tomatiakin laban. Beti egin dan bezala, baina bueno, ba, izen berezi batekin. Eta horretarako, aprobetxauz deuzkagula, ba, bueno, denboraldiko tomatiak ondiokan edo denboraldiko azkenak edo lelenak batzundako bebai. Ba, ingo ditxiguna da, tomate saltza, alain tomate saltza birrindu. Eta horrekin, listo. Bai. Hau, ingozuna da, azkenean, nola da, konkasera gehien bat, ez? Zuritu, bero atalakatara, ero, bueno, konkasera izango zen, laukitxota moztu, eta ero baratxuriarekin konfitatu, goxo hori izango zen, bueno, ustalitzako teorian, konkasera da. Nik, holan, laukitan txikitu ez, konkasera ez da izango, ze engoitxut, berrendengo ikusuna, bai, eta asiak, konkasera da, asiak kenden barko den izkio. Hau da, zuritu, aragi erabile, eta hori. Eta pasta honen izena, ba, antza, ba, teoria ezberdina daude, baina batek dio, Sorrento irian, bat zegoela, horre, jatetxe bat, 1948an, deintzen zela, buon mangiare, jatun ona. Aha. Eta bertan, asmatu omen zela, ero, errezeta hau, eta handi datorrela. Ez da gindik hori egia da, Argentinan badagoela errezeta bat, non Sorrentabako, bueno, ba, Sorrentotik Argentinara juntzianen batzuk, inzuten olako rabioli batzu, eta rabioli horiek dauzkate beteta gazta eta mozzarella eta ordai azpikoa daukate, betegarri moduan. Eta horrei bai deitzen zaio Sorrento era, Sorrentina era baita.
Orduan, bueno, ba, teoria ezberdinak eta, baina, bueno, Sorrentokotik datorrela, bai, ez dala oso zarra, 1948an baldin bada bere jatorria, eta, bueno, ba, nik suposatzen dut, olako oinarrizko osaiak izan da, bueno, ba, lehenago asmatuta egongo zala, baina hau ere, ba, lehen patatakin izan duguna, tomatea noiz ekarri izan baita, Ameriketatik ekarri zuten, orduan, bueno, ba, betikoa, betikoa, bai, baina ez gara erromatar garaira joango, ez da greziarren garaira ez, zerbait berxioa bada. Apurtxoa geixo falta da. Ontxe, tomatiak aldarrastetako, ez, 45 minutu, da azkenian bakarri da, ez jago interesatzen besta. 45 minutu? Segundo. Ez 45 minutu, ez segundo. Orduan, ba, bueno, nahikua, tomatia bakarrik, tomatiai asalak entzeko, ez? Barrukua kozinatzen espada be. Bai, hor garrantzitsua da, gero zerbait hotzetara ateratzea eta zuritzeko lan, bueno, tekniko honek ez du bakarrik aldarrastatzeko tomatea balio, beste, bueno, ba, beste holako azala duten beste hainbat eta hainbat, ba, fruta eta holan erabili aldu eta, bueno, egiten duguna da hori golpe horrekin askatu egiten da azala aragitik esan dezagun eta gero garrantzitsua, urrotzetan sartzea ze bestela, ba, beroarekin kozinatzen joango san. Eta bueno, kasu honetan egia da gero kozinatu egin bartuzunez, ba bueno, ez zitzaigun horren beste ardurako agian pixkat kozinatzea. Baina bueno, aukeran hobeto gordinago aldera. Hemen jarriko ditugu azalak eta gero tomatiak, ba joango gara birrintzen behin, lan berakatz txikituakin eta erregozixekin. Oso ondo. Bueno, baina oin etorri naiz, bueno, itura batekin nik, bueno, ez dakit, 19. mendean nik hau ezagutu dut, egia da, garai bat, zu gaur egun hotel batera joaten zara, zu bakarrik, ez zaizu, ez dakit kantatu zaizu hotel bat bakarrik. Bai, bueno, ba, bakarrik joan, eta gero jaten joaten bazara, afaltzera ero, mai bat, zuretzako bakarrik jartzen dute. Gustatzen jat hori. Ba, bakarrik jatea, bai. Baina garai batean hori esan izaten, garai batean zaukaten, loko hotelak eta zaukaten, mai borobil bat, eta banaka joaten zirenak. Eta beste gonbidatuekin zu izan, beste banaka joaten ziren, beste peseroekin jartzen ziren. Eta hori nik egia esan, ba, bueno, eguneko menuarekin eta gaur egun ez dakit egiten dan. Baina nik hori ezagutu dut, eguneko menuarekin, bueno, ba, langile asko, banaka joaten ziren, bai kamilariak, bai, ez dakit, horre, handi pasatzen zeudenak eta lanean zeudenak, banaka joan, eta aukera ematen zuten, ba, hartu, eta betu horre mai hortan, bat bakarri dago, eta beste tokia dago. Berdin zaizu berarekin bestela itxu egin barduzu, ero bestela ere. Eta hori, ohitura hori, nik lehen gure garaien izan genuen 2000 urtean olako menuaren jatetxe bat, eta jentea batzen zan. Eta egia da, langile asko gero azkenean lagun egiten ziela, eta behin baino gehiago igual agian koinziditzen zuten toki berean, ordu berean, eta ero elkarrekin jaten zuten. Eta hori politxea zan. Azkenean... Bai, politxea da, eta itxendo zuelako harrema, ba, bakitzu nik noin nindoten olako taldia? Metroan. Ah, bai, beti ordu berean metro hartzen. Claro, txorine detorteko beti hartzen dut lehenengo metrua. Goizeko lehena. Eta orduan, ba, beti elkartzen gara berdinak. Eta dau bat, ba, oso iztuna dela. Bai. Goizeko seiretan be. Eta segurtasunien itxen daula, nolako jatetxe baten. Bai. Eta beti, hombre, bai, eta ze telebistan gauze daukosuko sinatzeko da bestia izatzen da, ze. Da, on, ibiltzen gare beti berdinak. Beraz, jatetxe baten beba imaginatzen, ba, hola izango zara eta... Ez da, politxa da, ez, oran zure taldetxua. Jendia trenean, geditzen da, ni lehen, Oiartzunen lan egiten nuen, holako fabrika batean lan egiten nuen, eta egiten nuen Hernanitik horeretara trenean juten itzen, eta gero neuzkan lantegira 3 kilometro eta bizikletan juten itzen. Eta urte batzuk geroago, gertatu izan zait, egon, ba, ez da, ginen zan, San Juanetan, Hernaniko festetan ero, eta bat etorri da, bai, zu Hernanin egunero montatzen ziren da horretan bizikletak ikizten ziren. Zer da gizu. Bani Tolosatik Irunera joten itzen lanera eta egunero ikusten zintu da. Eta jenteak geratzen dala horako, ba, ez da, bitxia izango, txiki bat bizikletakin han, igual, esango dute, nola itxiko da pedaleta hori, zin oso altu dauka, ero, eta horako detaile ze gati dan, ba, geratzen ziren da, eta gero, geratu izan daute, eta... No, bai, zen kontrola, ja. Bai, eta, bueno, egunero, ba, patre, egunero berdinak hartzen trena, nahi ez. Ba, nahi eta nahi ez, geratzen zara. Nahiz eta orduetan, patre, zure orduan, bat baino gehiago lo joan, ez? Nire orduetan, bai, jendia lo joaten da, jendia bai, gero, tamales, gero eta geixau, mugikorrai begira. Denak.
Hora, metruan, holan, altzatzen zu begira dira, da, mundu oso da dira, mobiai begira. Niko intxe behitxu gainera, niretako urtia ez da urtarrian azten. Iraian azten da beti olako, ba, bastaket, ba, bete biharrak ez, baina holan, gauza berrixak nahi dutena kasi da, ikastuzera begira beti txeitxu. Eta bat da, mugikorrak gutxi hau erabiltzia, asko erabiltzot, eta azkenean, ba, engantxia daukat, eta holan jarri dut helburu bezala, garraio publikoan ez erabiltzea. Orduan, helburu bat ekartzen dute egunero, eta behitxu, bi ordu itxe itxut egunero, hor, ba, bi ordu irakurtzen joaten az. Hemen txe, saltza itxeko. Berakatza? Eta berakatza gorritzen danean, ontsi joango gore, ba, tomatia birrintzen. Hemen txe, hau, igual, EITB nahiaren ikusten duzu programa hau, eta ontsi harrapatze dut zuenek, ez dakit urtarrian, martxoan. Bau, bueno, ba, potoko tomate birrinduak ime bai, bikain geratzen da, Bai, baina, jo, justo eske sasoiko tomate daukien zaporia, gero saltzan berakazakin, honi bebe botako zau, albaka hortukua, bakiz oso paso baten, atzo. Ba, bueno, txorieneko osagaiak prestatitxugu aurreko gunean, ez da. Akotzak, bere txian. Eta atzo zanen, bueno, albaka hortutik hartukot. Bai. Baina, karo, atzo, ba, atzaldeko sortzeten zabelako euritxaparra bat, zan hau elagoen. Bota zaren, zuenien, bai, gurean ez? Gurean, bai. Eta zan, ba, bueno, bixar goixin hartukot. Gaur goixien, goixeko bosterdeixetan be bai, olako, zan, olako euritxa, ez dakize, pijamien urten azor, ja, beraz, bueno, ba, meritu daukala. Eta agian, olako egun batean, bizilaguna geratuko zaitu, eta azuzera goizeko bostetan pijaman albarra jasotzen juten zarena, Pesau, betzako da bizilagun berrixe baina, neska? Hore, hore, zefriki hau nondik atera da. Bueno, ba, telefona da egia da, nik, ba, umeekin da, bueno, tokatzen zaite, noizean behin jutea Amerikura, eta horre ere, ba, itxaron gelan, danak, mugikorra. Eta ez da txarrena hori. Elduan, bueno, nik, bue, ja, hor, etxean badukago garo bat, umeekin gaudenean aldan, ia mugikorra ez du ikutzen. Horrega, bereiek ez. Baina zenbat eta zenbat eta ikusi dut, eta eguneko menuan egon ginean aurten jatetxe batean baita jun ginean lan bidai oporretan genduzela. Eta neskatila horrela mugikorra holan, eta ama makarroiak ematen. Eta izan zen, nire zan, nora goaz. Eta erotaz, zenbat eta zenbat gehiago juten zara, ba urgentzitara juten zara umeekin, eta zenbat ume oso txiki ikusten ditugu telefonoari begira. Bueno, ez dute molestatzen, gara, horrean azten da umea, aspertutan hau. Bueno, aspertzen ikasin behar da. Ero, bestela zuk, ez dakit, nik ikusin bakusira jolazten duen erekin, eta... Azkenean zigor, behitxu, hau kosinatzia bezala da. Azkenean umiek etxekoa imitatzen daue. Zuk nahi duzu umiek irakurtzia, ba, zuk irakurtzen ikusten bazaitxu, edo zuk irolaitzen ikusten bazaitxu, edo zuk kosinatzen ikusten bazaitxu, ba, atarako da zukaldari hona. Eki, astero, egunen lau bostaldiz komunea juten da. Hor, haitxan eredua jarraitu, ez baina egia da, guretxian, bueno, ba, arau hori jarrita daukagu gu, bigotea eta biok, umekin gaudenean, ba, sofan gaudenean erodanakoa, telefona iskina batean daukagu, gero, oheratzen ditugunean, bai, a ber, norbait egiazten dizut, erantzuten duzu, ero, eta horrela, bai, baina ez gaude behiratzen, ba, beste datzutan hori esaten duzuna, engantzatuta hori ikusten gauzak, zentzun bakoak, bueno, ba, gu, guretxian, sorionez hori errespetatzen dugu, eta, bueno, ba, hemendik jendeai animatzea, eta umeak aspertu inbar dira, gu bidaian bide batzuk ite dute, bartu eta zeituen, pum, tableta ero jarri, ba, bueno, guk inoiz jartzen dugu, egeda bidaia oso luzea bada, tal bat imardu iru hortukoa, ba, jartzen dugu pixka, baina bestela, bueno, a ber, zema kotxe zuri pasatuko dian bestaldetik, antzinako jolazak, eta egeda pika biten garela, nitsarrena. Ikusi nauen, refleksio bat olan, eta san, telebista, sala, ba, prozesatu hon bat, ez? Olako, ba, dilistak jatia bezala, edo ba, potoko txitsirioak. Eta sare sozialak, zoiesen abiaduran, ziela ultraprozesatu txarrak. Osa, ezkenean zuk ikustu duzu, ba, ez dakit, irrati programa bat, edo da, ordu batekoa emototzu denbora, ba, pasatzen dien gauzak asimilatzeko, erritmoa, ezkenean sare sozialetan gertatzen dien gauza denak, ostras, die potentiak, hemen txasigor, betxo. Tomatia, birrindu ingo, gero birrindu ingo. Dana, albakabe bai jarriko zau, gatz puntua, eta utziko 25 minutu kosinatzen. Bitxartian, bueno, pasta ja... Bai, gero montatu inbartu zuen, ez hori da. Talabera donek, bale. Ontxe, pasta egosi. Zama minutu? Fabrikatzaileak esaten dagoena, hau da, 10. Eta gero joango gara, bueno, etorriko gara ja, gazta moztuta izan da, dana laberatuta, eta... Bikain. Bajatera. Oso. Pasta hain ja, eta ontxe, hona botakot berriz,
hor daukot egosketako ura putxu bat geratu da. Gero tomatiakin bebai, tomatia prest dagoela. Nahasi ingo dana. Ez da izango hori argazki tipikoa beti espagetiak, zuriak eta tomatea gainean holan. Argazki hori oso polizia zan, eh? Gero ikasi dugu horrela ez dala egin behar. Italiar esate dute beti saltzarekin nastu tatara behar dala pasta. Baina egia da argazki moduan espagetiako makarria txuriak. Tomatea holan gainetik eta gero gazta birrinduta gainetik. Egisa ikusgarra isa zala. Hori bai. Eta lehen eta dut labeko erretilu hori igual. Txiki gatzen da ez? Haundi egisa. Bueno, oza, txiki pasta gutxi. Hori da. Hor duan ingo guztinezko honetan raziokuak. Hemen razio bat. Eta bestia razio eskusa balaua. Hau da, erizte zanean maira eta abisatzen diozunean kontuz oso beroa dago. Hori da. Batzutan, egia. Beitu, hor, ikusi genuen jatetxe horretan, neskatilean jaten da tableta ibeira. Bai. Atara, ni hori ezei gustatzen. Zeukaten txuleta aukeran, txingarretan errata. Bai. Eta atara zuten hori, harri hori beroa, eta gero, norbera pasatu iten zituen atala bertatik. Mm-hmm. Ketza bat montatu zuten. Nin lehen indudan ketza esan, kea esan ezer. Eta ondoko, karo, banik, ondoko maietako dana txuleta jaten egon ginen. Naiz eta ez eskatu, hori... Ikusten dalako, ba, ez dakit ikusgarrixa ikusteko, edo jendiai, ba, atentzio ditzu dutzalako, baina... Baina, bai, zuk espadukazu gainean, olako, aire zurgagailu bat, ondoko mai guztietakoak txuleta jaten egon ginen. Eta gero, nik uste dut, bueno, aragisa egisa da, ba, bunduzua dukola bere puntua, ez, jatekoa, baina jatetxe hon batera zoi esenean, ba, bueno, ba, fidatu izara, ba, ez dakit, zukaldari izan puntuana, ez? Bueno, ez, zuk eskatzen zure puntuan, nola nahi duzun, da, zukaldariak horrela, tare bat izo, baina, bai, hori da, ez dakit, oberotzeko, osertako, baina, egia da, kepila bat atara zuten, eta batez ere hori usaila, ez, zan, denok, txuleta jaten egon gira, eta, bueno, ni txuleta jaten gustatzez, baina, imagen, ez dakit, barazki jale batan ondoan, da, esango zuen, hemen hau, nire menestra otenalakoa jaten, eta hemen txuleta usaiarekin, ba ez dut zertan. Ez da biharrezkoa. Ez, ba ez dakit, kanpoan atera, o ez dakit. Biharrezkoa badana, hau ebai holan jateko aukeria, badau eta goxo-goxoa egongo zen, tomatia eta gazta holan otzian. Baina gazta emoten bat zau, ba, ez dakit, laba puntu bat, erre puntu bat oran grillian, 5 minutuan erakutziko zuet zelan geratzen da. Kontuzu! Lehen izan dugu. Horrek erretzen daula eta honek bebai erretzen dago. Bueltatu naz, nire... Ez dakit ba, eh? Ez dakit ba, eh? Aber, zenbat? Eza, putxo bat. Olio hau ez dakit zenentzako pipermin olio da, eh? Osa, zeren pipermin, pikante, puntutxoa... Bai, puntutxoa baino... Puntutxo bat. Dauka. Zena aurkeztuko eta bolan. Hori da. Eta hemen daukazue, hau da... Hementxe, gure pasta, zorrentina, erara. Hau da, tomateakin, tagazakin laban. Gure txian, batek esan dago, jo, ba, nire txian beti danik makarriak, zorrentina erara nindot eta nire akixen. Bueno, baina horrela etzuten. Ez dait, ba. Bi gaztak bintzatez, gurean mozzarella gero ezagutu dugu, eh? Gurean beti birrindua. Bai. Gero ikasik genuen Parmako zela, guk aur... Ama, zer da jateko gaur? Makarriak, tomatearekin. Sorrentina da. Eta, ba, bihar beste bi errezeta ekarriko. Bai, bihar, dakizue, errezeta tradizionalen eguna. Bai. Bi klasiko handi, txorienen. Txorri gurekin. Agur. Agur.